hartu eta berriro martxan jarriko dira. Martxan, xistoa, jodenetik, emezortzi minututik ere, bi aizkolariak, lan polita, egiten ari dira. Onea! Hogeita bosgarren plazan eskentzat, beraz, bos plazan faltan. Xabi Zaldua. Egun horri, azken aurreko plazan eskentzat, beraz, esku eskuren dute garaipenak. Esan txuzutenak, bi aizkolari hauek dira, hauek ere lan handi egiten, dari dira. Xabi, Zaldua, eta hiru metroka, hogei zentimetro, gerri duetan du, egun handi hori. Eba zuten, ala ere, gora ari dira. Venga! Thank you, that's right. Ha! Egiten ari dira neskak. Javier Gorrea eta Xabi Zaldua. Barrenak ari dira. Banean dira. Oinik anda horretan bat bizitu ez dira berre. Horunak e? Eskura inantzularra ere. Makilarekin. Ez palaketu eta markatzen. Igarren maila horretan. Txapela irabazita dago. Horaintxe, egur gainean dagoena, Javier Elorriaga. Bi segundutan, hogeita hamairu minutu dago eta bi segundutan, altxa eskuek, Javier Elorriaga eta Xabi Zaldua, horne bestez, eman diote amaiera. Egoteagatik, beste batera arte horrein jarrik ez dago, buskantzareak eta zein nagusitzen da, eta giroa hortarako aproposa. Buskantza aprobatzeko, ondo ondo izan guztiok eta beste batera arte, aio!
Vale, vale, vale.